Injustiziaren bidean gazteak atxilotzen dituen, estatu baten aurrean, nahikoa da esateko garaia da. Baita kongresuan eta senatuan ere. Onartezina da, altxasuko taberna batean, egondako liskar baten ondorioz, gazteak espetxeratzea. Onartezina, amurrioko udaletxeko balkoian, panpin bat ateratza gatik, gazteak espetxeratzea. Onartezina ere errotulatzaile batekin, margotzagatik gazteak espetxeratzea, eta nola ez, onartezina, aktiboki herrian lan egiten, duen, lan egiten duten gazte independentistak espetxeratzea. Are gehiago, arma mordoa etxean dauzkan, eta bizilagunen kontra tiro egiten duen polizia hoi baten aurrean neurriak hartzen ez direnean. Nahikoa da esatea beharrezkoa da, eta horretarako Euskal Herria Bildu izango da, nahikoa da, esango duena.